Eixo, egunon, azkeren urteetan, gaztainerrego azoka egun berezia izan da solzen. Gorkuan, azoka, bagajanak, eta herriko jendearekin egoteko aukera izango dugu. Ba, aurten uste dut esbanabil gaizki izango da logaren urtia. Gorko eguna da, bueno, kriston eguna. Errikuendako bentsat azkenian ezagunak eta izan da, ba, oso egun politxe izaten da. Beti oso pozik urtetzen gara hemen dinot generalian. Egutegi berrixa, datorren urte dako, eta, bueno, hemen ikusi eskutzen duzu bezala, pues, eskatan nena da, beti herriko argazkixak. Oindala zenbat hasi zinean, ba, seria fria asuntuak? Ba, sei bat hilabete. Ba, ziberri zean naiz. Lehen ikuste eskaparate oso ona dala gaurkua. Hombre, da, konbeni, hartutako lana eta gero, konbeni zeu zuzartzia, bai. Jendi animatzen da erostera eta... Bai, normalian, bai, bai abarkak, ez dira ikusten asko, holaxe, eitzen, eta gero nidaka, ba, bueno, bai zorroak edo puzeritak edo jarteratxuak, ba, normalian dakazu eta dakazu gero klientela bat. Eramaten de urte honetan igual kartera bat, eta gero beste urtean edo bi urten barrun, etortzen da eta berriz ere. Otara egin den, ba, txiri-txiri daldi, txiri-txiri daldi, jaio nintzaretik, ja. Urtero, urtero, urtero. Egunon, Aitor! Dana ondo doia gorkuan? Bai, ondo, ondo. Gutxien ez, aterri da. Herriko izan da nik uste, azokan, hogeita bat urtiak gango zinara zu hemen. Bai, bai, osuak, osuak, egun nahiz, bai. Eta herrizean aprezia gutzen dira zure zukitako makilak? Zuk uste zu apreziatzen diala? Aprezio bai, bakarrikan dirua. Basu ez dut garestia ez, garestia ez merke dira, baina diru asko bali duten. Egon naiz Belgikan, egon naiz Frantzian. Ikusten da ez tala makillak itxia gauza derreza. Ba, ondala bi urteko gaztainarren, ba, animan itxan eta orduntxe lehenengoko bidar. Ikusten da bezala motxilak hemen denetik handak hau. Txikixentzako, handixagoak, ja ongi handixak, danantzako. Hau da, premisu mon birotena. Ah, zuke matazu premisu aurten? Irurek, iru premio, iru pertsona. Bai. Da, plantxia. Oindala bost urte, bosei urte. Ba, hemen ikusten duen bezala, karterak, boltsuak... Lehenengo azuka ineban uste dut oindala lau urte. Eta jendiak estimatzen da zuek itako lan eta erosten da, eta animatzen da pixkate karteria flojatzera. Bai, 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 hemen zora luzen egiz izan da urteko azukarik onena izaten da, neretako izan. Narrua lantzeko itxuria da hola, eh? Lehen egon gara maiakin, ontsi bai hemen, narrua lantzeko itxuria da, jendiak gustu hartu txan narruari, eta gainera jendiak itxuria herrizean erositzen dugu. Eta zer animo zara ba, parte hartzera azokan? Bueno, aspaldixan dakat buruan, pisa basarri zei buelta bat emotia, eta pisa ezkoizpen atletik eta ekologikoan egiteko, eta bueno, hasien dizpoliki-poliki. Oin zigilua lortzeko nabil, prozesu batian, eta, bueno, aztia zen asuntua eta anima hona ez, aurten anima hona ez. Hasen nintzen ustaietik handia postua jartzen konsejupitan, konsejupian, zapatutan, eta, bueno, ba, hortxe garritzen dugu. Beti aitortzen da bate hon bat berrixa, eta horre kriston posean moten dugu. Ikusten dugu, jendia, anima hona da, jendia berrixa, baserrixan hortuari guelta bat ematera, eta hori be, eskertzeko bada. Irua falta. Irua falta da? Jendia ez da karteria soltatzen? Dio gan soltatzen edo gentia karteria. Bueno, ondik hanbe goiz da, goiz da. Eta hasiko da animatzen jendia, egun aldizia gainera lagundak hau. Vale, bai, egun diogun ator da tira. Ezkerrak horri. Bai... Gora begina! Paso indoda guria. Honek eskola zarreko da, hane bat ekiz izela paso egin. Ixe heldu beste izien da, enbeste berdura jarritxa. Bai, urri. Bai, bai, bai. Bai, geruta geixa. Geruta geixo jaten dago jentia berduria. Salmentan da, ontsa, eh? Hemen, Egun hon. Egun hon. Jo, ikusten dago hemen, aseptasinua bentsa badauka gaztaiak. Jendia bentsa de erostera ikusi dugu gertu batu dola. Zer mugut doia gauzia? Ondo? Ondo? Eta asiatik antzal zu azokatara tortzen. Lehen urtetik. Eta, benta, ia urte... urte mordosea bat. Ia, hoi garren da guztu dala urten, ez? Hogeita bat.
Bai, hortiak, bai, bai, hortiak. Ja, ezagutzen gara zen, ba, ba, bai. Ez da, salmenteak eta ondo izaren dira. Hemen, mermelada eta, ba. Mermeladak, zumuak eta kombucha, daukau. Eta kombucha zela gazaldo duzu, ez que... Kombucha da, edari probiotiko natural, bat, bere zaintzinako dari, bada, 1000 urte baino goiza dauzka, baina hemen ez da oso ezaguna. Nabe, Rusiatik edo Japonetik atorrela. Betxu, eguneko ikasten dira, oza... Hombre, proba, zelako da, guan. Hemen kamaria doi hartuko, oza, oza, igual ez tarri xaia pizka dauka, ziku. Bueno, ya ha sido pizka movimentua eta hemendik aurrera izango da politxegua. Gentea oso... oso zera da, mengo produktuekin eta mengo... gaurko eguna oso politxa da, enti handako ere bai. Bai, egitxe zan politxa da gaurko eguna. Zer zango guk? Egon ditxarrak imi hona da. Berdurak, frutak, intxaurrak, gaztainak... Postriak goe bai, gaztaia... Danetik emak egonek? Hemen ardi la txaka, hemen bertako ardi zen, eh? Guntzat ardi gu. Eixo, zen mu zoia garkua? Aberdeen Angus. Eskozen erango da, Aberdeen Eskozia handa alta. Egunon. Zemu uzdoi agune, ondo? Ondo, oso, ondo. Ontxe urten gara egoitzatik eta ondo. Euren dako eguna oso berezisa da. Naiz eta kanpukuak izan da, bebai, batzuk asko ezagutzen zuten ferisa hau eta, bueno, posik urtetzen dira. Ogota bat urte aurten, ogota bat ferisiak. Daniz, eh? Ese egun urte dut, eh? Ixe egun. Badia urtiak, badia. Bueno, ba ondo pasau eta ondo segi, bale? Egunon. Dan ondo? Bai, de piñete na madre, bai, kate guiz. Piñete na madre. Kate guiz. Agau, eskerri. Angu de eskerra. Miak ere, danetik dago hemen, eh? Hemen danetik handa, kau. Erri hontan... Txin dan da dago hemen. Eta zentzu di animalixak, gaur, explikau, pizka, eta zentzu animali. Entxixak, ebese faizan bat, galeperra, txitak eta oiuak. Telas de Pakistan, y muchas cosas, colares y esto hecho a mano. Y otra para comida, dulces de Pakistán. Charri politxak, eh? Bai, bitxarra ma dale, sortzi charri kumakin da, bai, politxa dale. Beste bost, falta ahi hemen, eh? Beste bost ya hilda dela ya. Ja, hilda eta batzuk handa be, bai. Izate zone be hilda gombiako zira, baina, ba, feixa bajatzi darren, ba, charri kumak ikusteko jendia, ba, lagin itxuan daur erako batzuk. Gaur oingoz dana doia ondo. Bueno, eburre ikutuko, baina oingoz ondo doia dana. Bueno, hemen dut dut talopostu politxe askua, pilpilean jartxako talopostu politxe askua, jendia lan da lan, hemen masia etxe, hemen bai, joder. Gozi hartzen anekin, eh? Yes! Ahora, hemen dik gaula pixkat estranzi hartuko gara. Talua, saldo, hemen. Bueno. Hemen martxe hartu da, gehiago, hemen jagaoz ja topera. Jota zua da, bizemen. Zua entzago da, gago, jota zua, eh? Hortxe, txistia. Pizka pikantia, no? Bai, baina derra benetan. Bueno, ba, entzun dugu, pikantiak, txori zuan izango da. Eta zagardo freskua, hori be, importantia, talua, bultza etxeko. Bueno, egunon. Bai, txun bide. Ikusten dut hemen, misiño taldea. Bai, ala itxin du. Uste dut itxin du, proiektu baten alde eta hauzen ba, haitirako. Gentiak etxian etxitxue, borondate guztiakin, gero misiño endako laguntzeko. Bueno, proba bengo dau. Hau be, hona dauta. Herri Baskaiko ba, jana preparatzen dauz. A ver, no tengo vistas a chavato la de Estrangis. A ver.
Horre da bat dago, bati hori askuan hartuta hor. Esto es un refrito de pimiento que le echamos a la... Pimiento con cebolla, le echamos a la... A la alubia. A sortxiterrietan, edo... Ba, ordu, eh? Ba, uste dut bederatxe. Eso hemos estado comentando antes entre nosotros y uste dut bederatxe. Bederatzi urte, badia urteak. Hemen, kuadrilla, ba, kitxen. Gero, bueno, probako etxugu, bai, abertzulakoa da, zen. Ah, sakramentuak! Hemen sakramentu dukin da, biz. Ara, joño, joño, joño. Garra, usaina. Torra, torra, kusi, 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 kusi. Hau da, hau, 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 hau. Hor bada, flop, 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 flop. Eh? Ya, hola, bai. Bueno, hemen da hozien, herri kirola gira, ontsa zidea dia, dauz orkesten bitaldiak. Igual, hortatu da pixka, eta zela... Zela ikusten dugu hozia. Seingo da, herri kiroletan. Bueno, hil lehenengo lanetan da biz, lehenengo lana lokotxak ipintzia izan da. Lokotxak ipinita gero trontzan bakoitzak irunak orte inbiako ditu, talde bakoitzak. Eta hiru korte horre bukatutakoan, lokotxak batu biako ditue, bakoitzak beriak, eta gero beste irunak orte. Horrekin lehenengo saioa bukatingo dugu. Gero bigarren saioa izango da txingak. Bakoitzak, neska eta mutil, bakoitzak alik eta geixen aguantatzen dagoena, plasiari bueltak ematen. Ordu, mateko ordu erdi tardatzen bozku, ba hemen egongo gara, ordu erdi hori zain. Gatoz, a ber, gaztetxian zela horian bagajana, a ber, bagak zela horia zen. Ne, hemen dakagu jendia, entzat. Hemen arrantzan? Arrantzan, arrantzan berdurak ateratzen. Bueno, eta semuz doiaz bagak, ondo... Arbusten duzu blok, poliki, poliki. Hola, jombea, eta. Ontsa, hemen ningo, osgo sortzi detati martxan. Zeke penso? Han usta egu dutetan la parrandara, bakarri, baina, keba. Hemen duzu poka borra egusten duzu oso lako itxuria daker. Etiketa gaztu dira, pipau. Orduan jendeak estimua daka, hemen bagajanari, hemen gaztetxia. Itxuria, hemen gopagak etxurgo baino biak honen dia. Hemen, bota dago, eta bat esperantza. Porrua zelga eta piperrekin izaten da nahiko saltza. Jantzikati uskak eta goizero badutela nata dantza. Bueno, ontsa ia, amabi terdia diala, sari ze barakati hasiko da. Eta dantzari zen ostian sari banaketak izango ditugu. Ze sentitzen da olako azokean omendua izan da? Ze sentitzen da, ba, alegrizia honoa. Postasuna orduan? Bai, bai, bai. Osasuna, ez dela gondakau da goño doble egobia. Hori. Ikuste ditugu, earki zauzela. De momento bai, bintzat. De momento bai, ondo nao. Eskerrik asko ba, bai. Bale ba, eskerrik asko, Mateo. Zeberi, eskerrik asko. Mateo, berakin egon gara, omendutako bat. Martina ezin zanda jeitsi. Arratza aldeon, hemen gauz, herri bazkari izan,
Ja, hemen, gaztia ikusten dira, ja, baba, jandit ustela. Gue, pixka bete do, tripia. Eta... Guenta txoa demango hemen, a ver, se komentatzen den jendiak. No, oso onak, on... oso onak, bai. Oso onak. Bai, bai, ererrak. Bai. Zer joan dozu? Ola, laste, piz, asko. Asko joan dozu? Eta gozua zeuan? Bai. Bai, ikusten dau, hemen be, dana ona, odolostia ona, babak onak, dana ona. Hemen keja gutxi. Bueno, hemen gaoz, gaztetxeko ba, janien, hemen ja jendia ja zira ja maitxikan jaikitzen. ¡Hopo, Alejandro! ¡Semu, osondo! Osondo, osondo. Ba, ba, kona zeusen o eskazak. Ba, bastante ondo, eh. Aproba, aproba, mate jo. Odolestia ze gusto zeuken, ba? Nien odolestu salia. Txorixua gate jua, ba, ja, odolestiaz. Odolestia ze gusto zekan, ba? Ba, odoloste gustu, ba. Hortik esan da, gusto barrenu, ba, zekala odolestia eta horregatxik anadetzen dut. Hor, Javierri galdetu behar behar nadi data. Niko txajando, baina... Guedarra, zeuan. Bueno, ba horrek iratuko gara. Hemen jendia zen dau, batzuk esetz, beste batzuk baiet, gusto ona, gusto txarra. Duda horrek iratuko gara. Ba, ordua, ja, trabaketa bukatzeko, Gaurkoz, nik uste behiko indogula, bai kamaratzean gaizkak, eta bai nik, eta urrengo arte hemen txegatzen gara, Romelizia, handa Obarria, hogei urte, ikilanek, nik uste, betxa politxea gara orkua, gozatu, ondo pasau, eta dantzaz goin. Urrengo arte, agur.